Kaixo, ongi etorria. Orain ikusiko dugu erromatarrak nola izendatzen zituzten eta nola osatzen zituzten zenbakiak. Jakin behar zuten sistema hau batukorra dela, ez da posizionala. Zenbaki honek, ikur honek beti 5 balio du. Orain berdin da jarri 2 harago, 2 ezkerreago, bero da beti 5. Orduan, izendatzekoan ikur hauk ikasi balitu zute, batetik 1000-ara, eta gero 1000-tik 1000 baino gehiago dianean, makitxo bat erabiltzen da, eta goian jartzen da, esan nahi du, 1000, adibidez. Honi jartzen baiago makitxo bat gainean, esan nahi du, 10.000. Honi jartzen baiago makitxoa, 50.000. Orduan, adibidez, ariketa hauek landuko ditugu. Hogei, zer dira? Hogei dira, hemenik hartu beharko dituzke, horrelakoak, 2 hamarreko. 10 eta 10, hogei. Hemen, handinetik hasten garbeti, hogei, 300 dau. 300, nola jartzen da 300? Jarri beharko ditugu, horrelako 3. 1, 2, 3. Honen bilagoaz. 30. 30, horrelako 3. 1, 2, 3. Eta erontara, osatu dugu zenbaki hau. Lau, ez da onartzen, lau ikur jarraia jartzea. Horrelako lau ezin dira jarri. Horrek esan nahi du, hartu beharko dugu 5tekoa eta 1 kendu. Orduan, jartzen da, 1 aurrean, 5 aurrean, eta honek esan kenket egin bat da. Hauetan, 1 egin bat da, txikia jartzen bat aurrean, haundiari kenket egin bat zaio. 5 ken bat, 4. Bederatzi, lehen bezala, ezin ditu V bat jarri eta 4 makiltxo. Horrek esan edu, hartu beharko dugula isa eta 1 kendu. Orduan, isa hartzen dut eta 1 kentzen diot. Horren, 9 ditut. 16, lehenengo zifra honen bilanoa. Zifra hau jarri behar dut. Zen bada, 10ko 1. Eta honen, 6. 6 izango lirateke, V eta 1-en batura. 52, lehenengo 5 jarri behar dut. 5 L da. Eta horren, 2-aren bila joan behar dut. 2 dira, 2 makitxo. 1 eta 2. 89, ez noa 100-aren bila. Nijoa, honen bila lehenengo. 89. Horra, 90 jarri behar dut lehenengo. 90 nola jartzen da. 90 jarri beharko diot C eta kendu 10. Eta hola, ditut 90. Eta horrein, 9 egin beharko dut. 9 izango ezartueke, isari 1 kendu. Hora ditugu, 89. Urrengoa, hemen, zenbaki handiagoa da, 2000. 2000 baldin bada, jarri beharko. Ikurra hasi beharko ditugu jartzen, horrelako 2. 1 eta 2. 2000. 30 jarri behar ditut, 30 dira 3 isa, 1, 2, 3, eta horren, 4. 4 esan dugun bezala, kenketa bat inbar da. 5-eri 1 kendu. 5-eri 1 kendu. Eta azkena, 70.000. 70.000. Horren, jarriko dugu 70 makitxo bat gainean. 70 jartzeko, hartu beharko dugu L eta 2 isa. Ja, baditut. 70.000, eta horren faltazet. 200. 200, horrelako 2. 1, 2, 10, isa 1, eta horren 9. 9 izango litzateke, isari 1 kendu. Eta horrela osatuko genuke azkeneko zenbakia. Ariketa hauekin, ondo ulertuko duzuelakoan, agur, beste bat arte.